Argiaren podcastak. Amamarenera joaten nintzenero, pisua ateratzen zidan eta gainean jartzeko esan. Gaztetan erresa izetea, baino laiste zaitzen hasi beharko zu. Gimnasia osteko dutxara besteek bukatu ostean sartzen ginen beti, nahi gabe berandutzeko teknikak ondo finduta, marikoia eta la foka. Ni ez nintzen oraindik altuan el marika, ze claro, marikoia izatea ez da zure errua ze egingo diozu, baina foka zen kasualitatez kirolik egiten ez zuena. Marikoiak ere ez zuen kirolik egiten, baina argala zen eta orduan berdin du. Igual kirola da arazoa edo kirolariak, ez dakit, okurritzen zait. Oroitzen ditut gymera joaten hasi nintzen 2 hilabete haiek. Jendea esaten, bai, sin más, hona etortzen naiz hobeto sentitzen naizelako nire buruarekin, hobeto abstraktuki. Zarauzko gaztetxeko komunean eseri nintzen herenegun. Bila ibili nintzen. Azkena eseri nintzenean hantxe jartzen zuen pare-parean. Loditasuna potolitikoa da. Orain tapatuta dago eta beste gauza bat jartzen du gainean, ez dut esango zer. Nahiko harreman arraroa daukat gorputz honekin, baina beti jakin izan dut argala naizela. Eta beti jakin izan dut lodia izatea txarra zela. Beti jakin izan dut boterea eta arrakasta ematen zizkidala honek. Beti jakin izan dugu, beti baliatu izan dugu, eta oso gutxitan ahoskatu. Igual bada garaia. Bat bailitzan, asto bat dago elizan. Hementxe da bilatu deboten ganantza, eta beste bat dela ematen du antza. Baina haren otoitzak dirudi burlantza, pater nosterrik gabe egin du arrantza. Amen. Kaixo, kaixo eta ongi etorri, Mijo, hemen dugu gaur gurekin. Ke guai zuekin egote peña. Kaixo. Hola. Bueno, ez dakit jakingo duzuen, bueno, zuek badakizue, esan dizuegulako, eta baina entzulek ez dakit dakizuen, hau izango dela B T N-eren azken aurreko saioa. Ja, ez dugu esan hau. Eta Eraman dugu erdi sekretuan. azken saio normala, esango dugu. Bai, normala, ez hurrengoa dei diferentea. badakioke. Ohikoa. Hori da. Eta gaur ekarri dugu Mijo Lizarzaburu gurekin gai potoloei buruz hitz egiteko. Gustatzen zaigu jolastea eta hau ere jolas bat zen, nahiz eta gaia serioa ere baden. Gaur orduan, loditasunari, lodifobiari eta abarri lekua emango diogu, eta horretarako ekarri dugu Mijo esan bezala. Zorionez edo zoritxarrez, Mijok ez dauka Wikipediako orrialderik. Oh. Oh. Orduan, bueno, ba, zaio egin. Egin diezaiola, egin behar dionak, baina interneten bilaritu ondoren topatu dut horrelako biografia labur-labur bat, gero ja sakonduko dugu, baina bueno, horrela irakurriko dut eta aurkeztuko dugu. Itxaron Oiana. Wikipedia. Random, sin Lehen esan didate jendeari grazia handia egiten diola honek, rollo, itxaron, itxaron, itxaron. Ja, trena balitz bezala. Bueno, Mijo Lizarzaburu filosofiako ikaslea jartzen du, baina doktore gaia esango dugu gaur egun, E H Un eta militante transfeminista. Donostia eta Ondarru artean bizi da, boyerismoa eta loditasuna lantzen ditu ikuspegi feminista eta antikapitalistatik. Egia. Total. Igual jarri ondo mikroa parean. Bai, Perfecto. bai, parka. Hau seguramente gaina konstante bat izango da. Bale, bai, esango Bai, dizugu eta listo. Grazia egiten dit filosofia ikaslearenak, ze, bueno, nik ezagutu zintudanean, hala zinen. Total. Eta hori horrekin nahi nuen apur bat hasi saioa, ze uste dut gu ezagutu ginen moduak esaten duela zuri buruz eta zure ibilbideari buruz apur bat, orduan hasi nahi baduzu. Bai, a ber, nik egin nituen 7 urte filosofiako karreran. Ondo dago? Bai, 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 así como Asko pentsatzen, eh? Denbora galtzeko gaitasun bat, osea, impresionante. Da orduan como horrek eman zidan aukera egia da jende asko ezagutzeko, porque beti militatzen, osea, klasetara egiten joaten, baina asanbladetara a tope. Osea, orduan, como Leku hori da, bertan, azken urte hortan ezagutu nituen, Oihana, Lasku da, como crew guzti hau zirela, ba hori, peñita gazte bat, ja beste kultura politiko batetik zetozenak, ez, ba, incluso mundu feministago baten, ez, como zeudenak inskribatuta ja, osea, ni unira heldu nintzenean nekin heteropatriarkatu hitza zer zen. Ja. Osea, como ondarrutik sudadera handi batekin, motxila batekin hola, eh? Osea, de tal, da orduan de repente, como guzti hauek heltzea ja, como kriston mailarekin, kriston ilusio, osea, bai, urte politak izan ziren. Bai, orduan gu izan ginen, esango dugu militantziakideak edo uniaren esparruan, eta talde feminista autonomoa deitzen zen talde batean egon ginen, 3 hilabete. Bai. Lau, Bai. gehienez. Bai. Baina, bueno, horren harira ezagutu ginen eta polita izan zen. Pues, horrela egin ginen gu bollerak eta gauza asko. Orduan, bueno, aipatu duzu ez, zu unira iritsi zinela sudadera handi batekin eta motxila batekin, eta nahiko genizuke galdetu hori, ba, nola heldu zaren, ba, bueno, borroka transfeministara, bollerismora, loditasunera, ba, zein izan dan zure ibilbidea motxila horretatik hasita. Bai, eske hori esandakoa, nik Ondarrun ez nuen sekula militatu edo ez behintzat oso serio, ba, ian pixka bat ez, como tipikoa zen garai hartan, eta orduan unira heltzea izan zen como feminismo ezagutzea, feminismoa bollerismotik, ba, 2014ko kontekstu hori, como 2018ko greba feminista masiboa baino lehenagoko como kultura horretan, orduan, claro, negoen leku baten nun lehengo aldiz bizitzan, osea, ez dela bakarrik como lesbiana izatea ez duzula tapatu behar, baizik eta bollerismoa existitzen dela, ez dela emakumeekin txortan egitea, baizik eta emakume ez izateko modu bat, osea, tal, osea, hori lokura bat izan zen niretzat garai horietan, eta horrekin lotuta, ez, infernuarekin, proiektu bat oraindik jarraitzen duena Donostin, ba, izan zen como nire politizazio esparrurik handiena, ez? Ba, hori, ba, autogestiotik, feminismotik, como gauza horiek uztartzen zituzten lekuetan. Firestone ere zegoen Donostin, eske Donostin espazio asko zeuden ja galdu ditugunak. Yeah. Baina bazen como kontestu poli bat, de, ba hori, Euskal Herriko mugimendu feministan egoteko. <laughs> Bai. Eta, bueno, aipatu dugu gaur gai potoloei buruz hitz egitera etorri zarela, baina nik uste dut ezin dugula hitz egin bakarrik horri buruz, eta importantea dela bueno, transfeminismoaz hitz egitea orokorrean, bollerismoaz konkretuago ora joanda, eta horri, badakit hontaz hitz egiteko gogoa daukazula, orduan horri buruz galdetu nahi dizut, nahi dut azal ditzazun, bueno, ba, bollerismoaren eta lodiaktibismoaren arteko lotura. Osea, hori nik bai uste dut ez dagoela binkulazio zuzenik lesbianismoaren da loditasunaren artean. Nahi dut esan, lesbiana argal pilo bat daude, lodietera pilo bat daude, baina bollerismoa eta loditasunaren artean bai. Azkenean ulertzen dugulako, bollera izatea emakumez izateko modu bat dela, eta claro, niretzat momentu baten hori como lo más izan zen, eh? Ba, gogoratzen dut gainera tipo infernuko garai haietan, ez? Como, ba, ilea harrapatuko dut, ze nire emakume privilegioak eta tal, eta bueno, como kontu horiek. Eta, claro, de repente ja ilea harrapatuta eta lodiaktibismo ezaguta konturatzen zara, agian zu sekula ez zarela emakume bat izan. <laughs> Yeah. Eta hau ez dela lesbiana zinelako, baizik eta lodia zinelako. Orduan, niretzat loditasuna bada, emakume ez izateko, modutako bat. Gogoratzen dut Gasteizeko kole baten konbertsazio tonto bat de, ni berari vacilatzen, ze zaude, bede bollera edo bede bisexual. A ver, tia, ni jede gorda osea, como, ya está, osea, como, tipo, ez sartu niri. Badelako ja emakume ez izateko leku bat, ez, ba, esaten, osea, askotan aipatzen dugun hori, baina, komunioko argazkiak oso graziosoak dira, osea, nahi dut esan, como aingerutxo bat beharrean, osea, agertzen da, osea, como todo lo contrario, ez da ez hori bakarrik, obviamente, osea, indarra izatea mutilen aurrean, ez izatea desiragarria, ez izatea, ba hori, ba, neskatxa poli eta panpox eta hori bat, como guzti horrek, ba, bueno, emakume ez izateko, ez, como, kaldo bat sortzen du, eta horren aurrean nik uste dut como bi aukera daudela, ero hiperfeminizazioa ikusten duela gorputz lodi askoetan, ez, ba, azkenean como zu lodia bazara emakume bat izateko askoz ere estetika femenino heterosexualagoa erabili beharko duzu, edo bollerismoa dala, beste batzuk hartzen dugun, <laughs> lekua, ez, edo nolabait, ba, bueno, maskulinizaziora joatea, ze ja que emakume bezala frakaso bat naizen, ba, naiz izango hori da punto. Da orduan, como bai lotura zuzen bat ikusten genuela bien artean, eta hori landu genuen, talde lodiekin da kontu ezberdinekin, eta ikusten dugu hor patroi bat dagoela. Bai, oso interesgarria. Osea, esan daiteke errazagoa dela. Ez? Osea, esan nahi dut, lehenago zatoz, gauza batzuk, deseraikita, ez? Emakumetasun hori, ez zaizu, osea, ez duzu kendu behar, nolabait ja kenduta, datorkizu lehenagotik, eta Bueno, esan duzuna, ez? Gertatu behar direla gauza batzuk askotan, identifikatu ahal izateko espazio batzuetan. Eta irakaspen politiko bezala baita, osea, generoa ez dela bakarrik generotik hausten. Osea, emakume izateari uztea da gogoratzen nire hau Bartzelonan oso bisuala egin zaidala kolega batekin, kolega diska batekin, paralizatuta duena gerritik behera. Da, claro, gonak eta janzte zituen, da tal abesti no sé qué, da nik como ba, guzti hori feminitatearekin lotzen nuen tal, da begiratu zidan horrela, tipo, zuk uste duzu serio ni emakume bat naizela gona bat janzte dudalako. Osea, como generoa apurtzeko eje bakarra ez da generoa. Bai. Eta hori bai izan zen como de, bueno, como ez, como intersekzionalitatea hitz egiten dugunean askotan lotzen diren kutxatxoz hitz egiten dugu, eta hau beharrezkoa da ba, politika egiten hasteko, ez bakarrik gure sujetutik, sino zabalagotik, baina ikustea materialki ez direla kutxatxoak, baizik eta dena dela bolardo nahasi bat, osea, de tal, ez dela tipo lesbiana naiz, orduan ez naiz emakumea, lodia naiz, orduan ez, lodia ez zarelako ez zara emakumea, osea, dena nahasten da hor nolabait. Ai, ze polita. Oso guai hori. Plastilina berde marroi nazkagarri hori da. Literal, literal, bai. Atzera ezina. Eta, bueno, honekin lotuta nahiko genizuke galdetu hori, ea nola eragin duten, ba, militantzia hauek zure eguneroko bizitzan, ze uste dut, bueno, bihurtu dela militantzia zure bizitza eta Bai, osea, nik uste dut faktorerik importantena despertsonalizazioa izan dela. Osea, ez da uste dut militantziak eta bueno, estrukturan nozioak, ez, como denoi laguntzen digula horretan dala arazo batzuk zuk ikusten dituzunak zureak bailira bezala, de repente ez direla zureak para nada. Eta zentzu hortan kulpa individuala asko da kontu individuala asko, ez, ze, gure generaziora nolabait, adibidez, como transmariboio identitatetan, bai heldu da ja ideia hau de que ezin zarela aldatu. Nolabait. Ah, niretzat hau txorrada bat dela, como horrekin jaioko bagina bezala edo holako zerbait. Bai. Baina behintzat hori ez, ze zuk aipatu duzu sarrerako testu hortan ere, osea, como nozio hau de, transmariboio izatea ez da hautatzen zara, baina lodia izatea hautu bat da. Ez? Eta orduan como Kulparekin superlotuta. Hori da. Orduan como estrukturari apelatze horrek como ekarri zuen, ba hori ba, kulparen nozio hori kentzea da kontu guzti horiek eta ja como salto bat haratago, ez? Ez bakarrik ez naiz kulpable sentituko lodia izateagatik, sino harro nago lodia izateaz. Eta horrek eta hori askotan gezurra da, obviamente, nahi dut esan, osea, de, Obvio. ba, egunak dituzu, ez, un superarro zauden, da egunak dituzu non, ba, bueno, ba, gordofobiak irabazten dizun, eta hor zabil zure burua gorrotatzen, emakume guztia bezala egunero, osea, como ez dela bez drama bat, osea, bai. Bai, niri hori ere interesante iruditzen zait, eta geroago sakonduko dugu igual, horretan ez, baina lodifobia azkenean dela gorputz guztiak zeharkatzen dituen begirada bat, ez bakarrik gorputz lodiak, baina, bueno, gero igual, sakonduko dugu horretan gehiago, baina esan da gera bedi. Eta esan dugu ez, gaur batez ere, lodifobiaz edo loditasunaz, arituko garela berbetan, eta uste dut, ba, zure ibilbide, bueno, militantzia esparru honetan egin duzun ibilbidean badaudela bi hito, identifikatu ditudanak, gehiago badaude esan, noski. Alde batetik, ematen zenuen edo ematen duzu, ez dakit, hitzaldi bat, loditasunari buruzko hausnarketa batzuk, izenekoa, Euskal Herrian barna ematen aritu zara urtetxo batzuetan. Oraindik ematen duzu, no? Bai, bai. Baina inork ikusi nahiko balu, YouTubeen dago, Xaloa Telebistak, igota osorik. Orduan, ikusi nahi baduzue, Ikusi, vamos. ikusteko aukera. Bai, claro, ikusi, ya Orain está. dela aste batzuk Zarautzen eman zenuen eta oso guai egon zen. Etorkizuna da gaur denbora egun, lerroa, denbora lerroa, denbora Ah, lerroa. barkatu, qué inocente. Ja, eske Claro, hau txiste es que abenduan gaude. Bai, claro, Bai, super ondo egon zen, bai. Orduan, honekin lotuta, galdera batzuk prestatu ditut, alde batetik nahiko nizuke galdetu, ba, zer moduko esperientzia den, joatea eta gorputza jartzea eta hitz egitea. Gai hauei buruz leku askotan. Osea, hor egon ziren bi leku, ez? Ulertzen dudala, como gauza hauetan ibiltzen garen denei pasatzen zaigun zerbait dela, hasieran kriston ilusioa. Bai. Osea, como superguai dago gainera, como zuk, ez, ba, lagun arteago baten edo bakarrik gehiago landu dituzun gaiak, de repente plazaratzea, ikustea peñak kriston beharra duela hortaz hitz egiteko, da superondo. Da gero heldu zen momentito bat, ja, pixkat zure buruaren karikatura sentitzen zarena. Ja. Eta, ze, claro, osea, gainera ez direla, osea, militantzia ezberdina da, incluso saio asko ematea leku baten, ez? Osea, Azpeitine aukera izan nuen hori egiteko da oso guai egon zen. Ba, normalean ematen ditudan hitzaldiak da, egun batean noa, ematen dut hitzaldia, pote bat asko jota da piratu egiten naiz. Orduan, claro, jentea aldatzen da, baina zuk hasta txisteak errepikatzen dituzu. Osea, orduan kutre sentitzen zara nolabait, como holako irudi baten. Da, horrekin lotuta baita ere pasatu zait, claro, niri de repente beste gai batzuk interesatzen zizkidala loditasunaren baitan, eh? Osea, baina adibidez, hasieran asko hitz egiten nuen biolentziaz. Osea, jasotzen dugun biolentziaz, tal, gero asko hitz egiten nuen estrukturaz. Eta orain adibidez, bai nago interesatuta, ba, bueno, biodatuak edo kontu guzti horiek, ez? Como, ba, hori, como zergatik hartu nahi dute gure bihotzaren taupaden pultsioa, zergatik hartu nahi dute ze malo egiten dugun, zergatik, osea, como tipo, zer egingo dituzte datu guzti hauekin, como gauza horiekin nago raiatuta da horren harremana lodifobiarekin. Ze uste dut lodifobia existituko ez balitz, inork ez ziola utziko Google-i zenbat pauso bat dituen neurtzen edo holako zerbait Bai, eta, egiten. bueno, erlojutxoen movida hau. Hori da. Baina, claro, gero kontziente naiz baita igual peñak ez duela behar hau. Osea, zu joate zarenean, yo que sé, Lasartera, ezkio itxaso, me da igual. Osea, como, hitz egitera gau gai hauetaz, ba igual peña biolentziataz hitz egin behar duela eta gertatzen zaien horretaz. Da nik ez dut gogo handirik hortaz hitz egiteko, baina osea, orduan hori, como bi leku ezberdin egon dira, bat, como esker ona, ilusioa, osea, bertan sortu duguna, eta gero bestea hori, como zure buruaren karikatura, eta, ba, bueno, produktu bat izatea, como muga hori. Bai. Bai, ez, azkenean oso garbi daukazula zer egin nahi duzun, eta gero bizitzak aldatzen dizkizula planak, eta Bai, eskerrik asko. Eta Mila esker. Xaloa telebistako zera hau, hitzaldi honen izenburua ez dakit aldatzen joan zaren edo ez, jartzen zuen loditasunari buruzko hausnarketa batzuk. Eta galdetu nahi Ondo dago zuke- aldatu dezakezulako loditasunari buruzko hausnarketa batzuk. Mijo doa eta hitz egiten du. Claro, como segun momentuan ze hausnarketa dauzkan, no? Hausnarketa la que haya. Bai. Ez, baina galdetu nahiko nizuke, ematen duelako txorrada bat, baina seguruenik oso ondo pentsatua, zergatik loditasuna eta ez lodifobia. De hecho, grazia egin dit gidoia ikustean, porque jende gutxi fijatzen da eta bai bada zerbait pentsatua. Ez zait asko gustatzen fobia terminoena. Ez, da ikusten du gainera proliferazio bat eman dela, ez? Orain azken aldian entzuten gabiz inkluso euskarafobia edo holako kontuak. Ez nabil deslegitimatzen horren atzean dauden borrokak, ez? O borroka zilegiak direla eta egin behar direla. Baina batzutan fobia hitza gehiegi erabiltzen dugunean, badirudi como eskatzen dugun hori dela gurekiko fobia hori jaistea edo gurekiko gorroto hori jaistea, hau da onartuak izatea. Osea, ordu ez zu, como nire arazoa ez da homofobia, homofobia da nire arazoetako bat, baina nire arazoa da heterosexualitatea. Osea, punto. Ez ba, lodifobiarekin kontu berdina. Osea, helburua ez da horren beste como sistema hontan lodiak onartuak izatea, baizik eta sistema bera aldatzea. Orduan nik hitz egin nahi dut loditasunez, gorputz normatibitatez, como holako kontuez. Lodifobiak ez dit interesatzen horren beste. Egia da, nik ez dudala momentu hontan biolentzia asko jasotzen. Osea, nahi zu esan, bai jasotzen du biolentzia estrukturala, baina ez du biolentzia zuzen asko jasotzen, eta igual hau ez da diskurtso bat, baliagarria dena mundu guztiarentzako, eta peña bat egon beharko da baita, lodifobia, homofobia, como kontu guzti hauek borrokatzen. Baina, osea, hori, como iruditzen zait, como eramaten duela como plano horretara, ez? Da orduan, como kontuak dira fobiak, espazio seguruak eta tal eta pixkat errespetu handiz, como nekatuta ideia hortaz, eta pixka como gogoa daukat ofentsibara pasatzeko baita. Osea, ez izatea beti como hori fobietaz babestu, Bai, espazio pixka seguruak. marko defensiboan jartzen zaitu eta fokoa jartzen du hortan, eta pixka bat rollo eraso matxisten aurka egin behar da, ez da, osea, como, bai, baina zentroa ez da, como borroka feministaren zentroa ez da eraso matxistak bukatzea eta ja. Eta gainera, iruditzen zait, lodifobiaz hitz egingo bagenu, ez genukela hitz egingo askotan guri buruz. Baizik eta jasotzen ditugun erasoei buruz. Ez, esan nahi dut, gu ez gara lodifobia, gu gara lodiak. Eta jasaten dugun zerbait da lodifobia, baina ez dugu hitz egin nahi bakarrik jasaten dugun horri buruz, ez? Osea, Bai, porque beste proposamen plano bat politiko bat hori ere da, badugu. Osea, horregatik. como ez dela bakarrik, bai, como kontu reaktibo hau de biolentziaren aurrean erantzun edo, bai, totalmente. Osea, biolentziari jasango ez bagenu ere, lodiak izango ginateke. Bai, eta gainera, osea, como sistemikoa den biolentzia hori niretzat errazago da fobia ez, osea, ez diren beste hitz batzuekin heltzea edo hartzea. Eta gainera ez, como esaten duguna, baina baita biolentzia matxistaren kasuan edo kontu guzti horien kasuan, ez, como nahi, makinaria bat dugu biolentzia produzitzen dituena konstantemente, eta gure helburua izan behar da biolentzia horiek moztea bai, baina sistema aldatuz, ez biolentzia mozteaz bakarrik, osea, nahi dut esan, erasorik ez balego ere emakumeak dira komuna garbitzen dituztenak. Eraso gordofobik ez balego ere, ez gara kabitzen autobusetan, erasorik, osea, como sistema da, aldatzera jo behar dugun hori. Eta lehenengo hito honekin amaitzeko, galdetu nahiko nizuke horrela, aprot, galdera, ez, egiteko erraza, baina erantzuteko galdera zaila den horietako bat. Ea, ze ondorio atera duzun herriz herri egin duzun bira honetatik. Osea, lehenengoa kriston beharra dagoela hontaz hitz egiteko, De hecho, jende gutxiegi gaude, eta gero gaina Euskal Herrian pasatzen den zerbait da, de danok garela oso lotzatiak eta inor ez garela atrebitzen como publikoan hitz egitera. Orduan eta honekin lotuta, porque ni hasi nintzen niñata bat izaten ez zuena ideia handirik. Como, niñata lodi bat bazara, zein da nire kamara? <laughs> Hori. Tipo, hori. Niñata lodi bat bazara, nozio gutxi batzuk dituena lodifobiaren inguruan, hasi hitzaldiak ematen, gauzak ematen, porque eske beharrezkoa da, osea, peñak behar du da pilo bat eskertzen du. Osea, hori lehenengo puntua, eta gainera jende oso ezberdinari. Eta gero, horrekin batera gero hitz egingo dugula, baina bai lortu nuena zen gainera aliatu komunitate bat identifikatzea. Osea, de repente hitzaldia ematen duzu ez da non da aliatu bat topatzen duzu, de tal, da orduan como bai izan zen ez, como aurrerago hitz egingo dugu, baina geroago egin ditugun gauza batzuk artikulatzen hasteko forma bat. Bai, eta honetara dator, hain zuzen ere, bigarren hitoa esango dugu izan zela oso importantea esango nuke eta oso esanguratsua, ezin kabitu Euskal Herriko lodien lehenengo topaketak antolatu zituztela orain dela pare bat urte, hiru Urte batzuk badira, eh? Hau, igual hiru bai, eh? Bueno. Igual hiru bai. 2022ko iraile, pentsatzen du 2022ko iraile zala. Bai. Bai. Ta, bueno, hau izan pasatu da denbora, eh? Bai. Izan daiteke ez, apur batez, behar horren adierazgarri bat, sare horren ondorio bat, nondik eta nolatan sortu zen hori? Bai, ba, osea, nahi dut esan, lodifobia gero eta termino erabiliagoa zen baita, ez? Como de, bueno, sare sozialekin, como kontu guzti hauekin. Gero bestalde, estatuan, ja ari ziren antolatzen como kontu ezberdina, ba, gordimalas jardunaldiak antolatu ziren, tal, orduan, como hori gertatzen zegoen da Euskal Herrian ez zegoen ezer. Orduan, ginen peña bat, batzuk hitzaldi horien bidez ezagutu da, beste batzuk militantzia transfeministan geudelako eta tal, como mosca gaiarekin. Da orduan izan zen, como, ba, hori, ba, elkarren artean hitz egitea hau de, venga, ba, zerbait egin behar dugu, zerbait egin behar dugu, da hortik atera zen ezin kabitu, da egia esan egin dudan gauza ezberdin, egin dudan dugun, obviamente, gauza ezberdin horietatik arroen nagoen gauzetako bat da. Gainera, lehenengoak dira, con la épica que tiene, sabes? Osea, Euskal Herriko lehen jardunaldi lodia. <laughs> Bai. Eta esan dugu, ez, 3 urte pasa direla ja, eta ze bide uste duzu egin dela ordutik, edo nola aldatu da, edo ze eragin eduki du topaketa horiek gertatu izanak? Ba, nik uste dut balio izan duela mugimendua pixkat egituratzeko, oso modu prekarioan, nahi dut esan, como ez daude militante asko, ez daude tal, de hecho, orain asanblada jarraitu izan du urte batzuk eta nik ez du jarraitu asanblada hortan, arrazoi ezberdinengatik, baina bai artikulatzeko, gero, gaiari bisibilitatea eman eta nahi dut esan, claro, zapalkuntza anitz asko kontuan hartzen ditugu, baina egia da, lan egin behar dela, ez, como zurea ere listado hortan joateko, ez, como ez tema racista, kapitalista, patriarkal, tal, besti no sé qué, eta nik bai ikusten dut como aldaketa handi bat egon dela 2020ko kontestutik 2025era lodifobia askoz ere presenteago dagoen, eskatzen dizuten, eta gero aparte, bertan, batu ginen, ba, hoxe, ba, 200 lodien, como arteko, eske benetan imaginatzen duzu imagen bat, osea, oso gitxitan ikusi izan da komedore osoa 200 tipa lodirekin bertan. Osea, burrada bat zen. Zen hain eske indartsua, ez dakit. Bai, eta como horreaz lotute, como, ezala zoratute, ez, bat, osea, como nahi dut esan, como de zuri gertatu zaizun hau hemen gauden guztioi gertatu zaigu, como ideia hau de, ba, pixkat nire sentsazioa zen, como lehenengoko mugimendu feministatako urte horiek, de repente, como de, niri hau gertatu zait, ez dakit, no, ai, niri ere, ai, osea, Ai, ja, como ai, ze ilusio hori, polita. bai, elkar topatzen, eske, bai, oso importante izan zen, ezin kabitu. Bai, ahaleginduko naiz dena batuaz egiten, bale? Baina, Lasai. tiratuko Ba, du, lasai, ez da. Bai. Josu Ximunek hitz egin zuen berak nahi zuen zentzu. Osea. Bakoitzak egin du nahi izan duen bezala Bai, eta ondo oso dago. Bueno, ba, honekin amaituko dugu igual lehenengo partea, gero horrela sakondu ahal izateko bestean, eta a ber. Galdera errandoma. <clears throat> Vale, ba, galdera errandonak. Hasiko gara betiko hirurekin, badakizkizu, badakizkigu, badakizkizue. <laughs> Nola hitz Mijoren egiten du? bizitzako datu random bat. Nik ekarri dut errezena, sinplena, barkatuko didazue, zure izenaren, bueno, ez dakit jatorria edo, berez zure izena ez da Mijo, baina Mijo bezala ezagutzen zaitu mundu guztiak. Eta, claro, Esan gainera daiteke ja badela zure izena Mijo. Bada, Bai. bada, orain bada, osea, esan nahi dut Bai. bada, baina esan nahi dut como jatorri, bueno, ez dela existitzen jatorria, ez dakit, baina, bueno, eta gero esango dugu graziosoa dela, ze jendeak uste du dela Mijo, zerealarengatik, arta txikiarengatik, eta ez da Bueno, jende horrela. batek uste du hori. Ez, baina badago, ez? Bai, bara. Beste Badago jende batek kolektibo ez bat. dakigu zer den mijo. Egia da, Anerrek adibidez gaur arte, ba, ez zekiela arta txikia zer zen, mijo delakoa. Baina, bueno, hori zen nire datu randoma, besterik gabe. Zuk kontatu duzu Mijo nola ezagutu zenuen, eta nik kontatuko dut Mijo ondo nola ezagutu nuen lehenago, ba, egon ginen pixka bat. Baina hemen pena handiz sakondu ezin den anekdota batean, nik Mijo ezagutu nuen merengez mozorrotuta. Osea, zen festa bat, joan behar zenuena mozorrotuta zure izenaren lehenengo letrarekin hasten zen zerbaitez. Eta ni zein nuen? Zu anari. Anari. Anari piztinan, ero. Anari Bai. piztinan. Oso graciosa zoaz. Anari piztinan. Ba, oso ondo zegoen, eh? Eta Mijo de repente, pues ez dauka kotxerik, orduan behar zuen kotxe batara iristeko nik esan nion baietz, hartu nuen, eta de repente iritsi zitzaidan, bizarra mozteko hiru katxarrorekin, hiru Espuma poterekin. poterekin, esaten, bueno, zu gero hau botako didazu gainetik. Ekarri du baita ere, zea pixka bat, kanela Kolorante pixka bat horixe. eta kolorante hori eta ez dakit zer, eta botako dugu hori gainetik, eta izango naiz Mijo. Orduan, nik ezagutzen nuen, pues, gutxi nekien zein zen, eta de repente hori kontatu zidan, eta bukatu nuen berari botatzen osorik, bera lurrean eserita kartoi baten gainean, gainetik botatzen merengue, osea, bizarra mozteko aparra, osorik, eta Oso lodia mozorro ona, denez, bide batez. asko behar du. Claro. Oso polita, egia esan da. Ez, Prestatu eske zenituen diapositiba batzuk esplikatzeko zergatik oso guaia izan zen. Ez que, gaina, osea, hori izan zen, como kolega baten urtebetetzea, orain afekto gehiago diodala, baina bertan momentuan ez ginen kriston kolegak, osea, ez ginen asko ezagutzen, cariñoa bai, baina poco más. Da orduan bere lagunek esan zuten, buah, jantziko gara denok eta no sé qué, da bakoitza bere izenez da tal. Da zian tipo de, como ez du nahi izan, sabes, como bollera aspergarria tipo de, kaixo, hitz egingo dute. Osea, de tal orduan da tipo de, buah, a muerte kurratuko dut. Joan nintzen bertara, inork ez zuen kurratu. Bueno, han ez zegoen Bueno, anari nik piztinan, Bai, bai, zuk kurra zendun, bai, ez dut bai. ukatzen, baina ez duzu esango, Ez nuen egin zure showa. Ez da, aparte, osea, hori majoritarioa zenik. Claro. Osea- Ez bat ere ez, bat ere ez. Orduan, claro, gelditu nintzen como de, ni kriston kolega izango banintz bezala, tipa horrena, osea, tipo de, guau, pila kurratu duzu ze ona, tal, da bestia, da, tipo de, ez dakit ere abizena oso ondo. Osea, como tipo... Eta izena idazten ere ez dakit jakingo nuke. Osea, horrela, orduan oso raro izan zan hori. Tipo de, guau, eskerrik asko da, ni bai, bai. Oso polita, oso polita. Oso bai, bai. Horrela oso absurdo geratzen da. Bueno, eske absurdoa izan zen. Bueno, mijo, zure datu randoma? Neure burun ingurun, bale, ba, hau de oso tontu, baina irabazi nuen Dublinen hau, disko jaurtiketa premio bat. En serio? Ves, kirola. Baina, disko jaurtiketa atletismo edo frisbee. Ui, ez dakit zein den diferentzia. Atletismo da nork botatzen Pisua dauka. Pisua dauka. Eta Vale, bueltak eman atletismo. behar dira botatzeko. Bai, osea, como tipo... Atletismo, hola, orduan. bezala zen. Atleta. Atleta. Gorda eta atleta. Biak. Bai. Alda. Zein urtaro zara zure ustez? Dudatan egon nintzen. Osea, nik bat esatekotan negua esango nuke, baina berez, ni guaien nagoen momentuan da, udaberriko momentu hori nun ja txaketa kendu ahal duzun. Jertza ez, eh? Uste dut hori gordofobiarekin lotuta egongo dela fijo. Osea, baina jertza kendu ahal dituzun momentu horiek, como lehenengo eguraldi onak, como pote tonto horiek, tipo de, jo, eske gaur eguraldi ona da lehenengo, osea, como berez gustatu, ze ratito. Baina zara negua, bai. Bai. Eta horoskopoko zeinua? Akuario. Hori da, ze hilabete? Urtarrilak 22. Ah, beitu. Urtarrila bukaera, Ah, ba, otsaila laster, hasiera. eh? Zorionak. Bueno, mozorrotuko gara merengez ere urte Total. Vale, orain, galdera random gehiago. Gaur laguntzarekin prestatu ditudala eta ilusioa daukadala. Venga. Zer nahiago duzue edan? Tun, tun, tun. Pix txupito bat edo odola txupito bat? Nik odola. Nik pixa. Nik oso zaila. Ez que nik Ez que odolak eman dezake plato plomo. Bai, baina ez da. Ez que eman Sudurra dezake. itxita. Eta burdin zaporearekin. Ba hori, plomo. Odola. Ez que ni pentsaten ona, como tipo, ahoan izateko odola. Baina Edan, tragatzeko, ja. Egia da, pixa hotza bada, ez dela hain violentoa. Ikerketa Ez da hori da, edo bat edo bestea. Hau ze badakizu. Ez, orain pentsatzen dut, beroan nazka gehiago emango du. Vale, pixa edo odola. Biak Osea, gorputzetik ateratzen diren temperaturan. Gauza, Nire argumentua odola. odola. Nik txupatzen Bihatzean duzu. egiten duzunean zauritxoa txupatzen Eta duzu pixka odolak bat. ez dauka zaporerik. Bai. Baina txupito bat, txupito bat. Txupito Osea, bat, kantitatea bai. da, eh? Ja, ja. A ber, nik uste dut egun guarro batean, ekintza guarro batean, ez dut asko Nik odola, zehatuko, baina pixa esaten diate, eta Nik epoka baten pospornoa egin nuen, así como un Hortaz ari ratito muy nintzen pixka corto. bat. Vale. Eta bertan perfo bat egin genuen jardunaldi bizarroetan Iruñan. Eta orduan, osea, zen, como pospornoa egiten nuen, baina oso infantil, sabes? Osea, como, ba, hori, ba, Diana porno terrorista zegoen, yo qué sé, ba, hoxe, hartu olagarro bat eta koinun jarten, da, osea, como hori zen, vanguardia, osea, oso randoma zen dena. Da, así, eta orduan, ba, egin genuen perfoa tal, esan genuen momentu baten jo, ba, guapo egongo zen odol pixka sartzea baita, como korteak tal, bestia, kolega bat esan zigun, ei, peña, ni reglarekin nago da kopa hemen daukat. Como nahi baduzue, como botatzen dizuet eta tal, da, bale, da, azkenean erabaki genuen ezetz. Guk berak ez. Eta orduan, de repente ez dut ikusten, ba, publikotik, koparekin. Eta tal, fra! Eta, claro, osea, ahoan sartu zitzaidan, obviamente, osea, como todo, tal, besti, da, grimita eman zidan, beroa egoteak, tío. Ah! Osea, bai, tío, beru eguan, tío. Ah! Gorputzetik ateratzeko temperatura, Bai. pues 36 gradu. Bai, literal. Osea, horretxe como ahoan izateko odola. De hecho, bollera gara, como reglarekin Bai, follatzen claro, dugu, osea, en plan. tal. Bai, baina ez da berdina nere ustez, ahoan izan edo tragatu, Bai. tío. Ja. Osea, nik tragatuko nuke pixa, baina Bai. ahoan izan, pues sin más. Bai. Puntuka agindu du galdera aldaketa. Vale, hurrengo galdera, venga. Orain, zein da zuen janari gustukoena? Ez dugula inoiz galdetu hau. En general. Bai, ez dugu inoiz galdetu. Ja, nik ez dakit. Odolkiak orain norbaitek. Nirea, sopa edozein formatan ramena konkretuagora joan da. Ei. Bai. Ogia bustita. Naxa odola, eh? Zuek? Nik dauzkat asko, baina nire janari gustukoena bai da odolkia. Bai, Bai. buah, nik ez dut jaten. Nazka. Ez que, a ber, esango dugu hemen, da apurtxo bat mizkina. Rara esango nuke gehiago. Bueno, baina esango ditugu janariak, osea, Bai, zuk, mijo? Osea, nitaka parte ondarrutarra, como arraina jote ez dala, baina baita ere politikoki nago oso ados hori defendatzearekin, orduan lentejen alde beti. Bai. A ber, nik Lenteja. kroketak, supongo, ondo daude. Kroketak oso ondo. Ez que ni daukat asko dauzkat. Osea, Ni garbantzuak ere nere top 3an sartzen dira a tope. Vale, bueno, ba, oso politak. Orain, aukeratu postre bat. Natillak, flana, flan de kafe, goxua, jogurta, mamia, gazta tarta labeko edo izkailukoa fruta, tarta Santiago, kontesa, izozkia, sagar tarta, kulant, brownie, arroz esnea. Arroz esnea. Nik izozkia, de hecho, konkretuki xaten poleneko mantekau. Gazta tarta normalean. Nik ez dut jarri baina gazta. Ja, ez baduzu jarri. Tia, Baina galdetzen duzu, ez badago zure badaukazue gazta? Eta jartzen dute. Galtzerdi lodiak ala galtzerdi finak. Galtzerdi finak, baina bi. Hau egin genuen. Hau egin genuen, Hau zen lodia eta diskutitu genuen pila bat, bai. Lodiak beti. Lodiak beti. Beti. Nik ere bai, normalean. Bale, eta azkena. Azken galdera. Azken galdera randoma. Aprobetxatu zaudela gure azken bigarren saioa. Zer nahiago duzue? Zerbait, azken bigarren aldiz egin? Edo azkenengo aldiz egin? Gustatzen zaizun zerbait edo Zerbait. Claro, segun zer, claro. Es que... Txika, oso pentsatu. galdera zaila iruditzen zait. Nik azken bigarren aldiz egin. Ja, ze beste Zergatik? bat gero, no? Nostalgiko bat naizelako. Eta orduan, azkena badakit azkena. Baldin badakit azkena dela, azken bigarrenarekin tonta naiz eta bizi naiz ilusioarekin beste behin egingo dudala. Bai, orduan azken bigarrena gaur, azken bigarren saioa da eta hori esango dugu, ez? Ez. Pff, niri azken bigarrenek galdu egiten dit, eh. Ja, eske Bai. neire nasgarri iruditzen. Azken kaina, bai, azken kaina, azken bitia, bai, azken pitia, azken kapituloa, bai, azken kapituloa. Goizeko laurak dira, tia. Ja. Osea, como tipo, osea. Ja, kriston seri mierda da. Bai, hori da, ja, hori baina da. beti zaude azken bigarrenean. Buah, baina beti horretxeatxik, como zentz, osea, azkena aukeratuko nuke, por, osea, Bukatzeko. Para ya, tío, bai. Vale, azkena bai, nik Vale. ere azkena. Oso ondo. Ba, parte honekin, oso polita izan da momentua, Bai. batez ere galdera baten. Bueltatuko gara lehengo gaira, ez? Ari ginen hitz egiten loditasunaz, lodifobiaz, no sé qué, no sé cuántos, gogoratzen gara guztiok, bai. Orduan, itzul gaitezen loditasunera eta lodifobiara. Galdetuko dizut, nik nire egunerokotasunean jasango ez banu bezala. Ez dudalako jasaten esango dugu. Baina hori, zer da? Zer da lodifobia? Eta zergatik da hain arriskutsua lodifobia? Osea, niretzako arriskutsua da, osea, aldrebes hartuko dute. Bai, ez da oso garrantzitsua ordena. Domestikazio prozesu bat eragiten duelako bereziki emakumeetan eta gizarte guztiarengan, non gorputzaren kontrol politika batzuk onartzen ditugun modu akritiko edo como oso toksikoan, ez? Eta bueno, da horrek sortzen dituen ba, bueno, arazo ezberdinak igual hitz egingo ditugula aurrerago. Eta gero zer den, nik beti Magda Piñeiroren definizioa erabiltzen dut, uste dudalako momentuz como balio digula azaltzeko, da dagoen onena dela, dala beti hitz egiten dugu triada hortaz, ez? De estetika, osasuna eta moralaren triada hortaz. Ze, claro, askotan gordifobia lotzen da estetikari, ez? Osea, de hecho, askotan hitzalditan eta galdetu izan didate. Zergatik militatzen duzue loditasunean eta ez adibidez emakume jasotzen duten presio estetikoan edo kontu horietan? Ez, orduan, claro, de, badu lotura, obviamente, osea, nahi dut esan, como lodifobia emakume jasotzen duten presio estetiko horren elementu garrantzitsu bat da. Baina guk lodifobia militatzearen kontua dira beste bi erro horiek, ez, como osasuna eta moralaren bi erro horiek, hau da, gorputz lodia ez da bakarrik gorputz itxusia, gorputz gaixoa ere bada, gizartearentzat, normatibitatean da tal. Ez da, orduan, como badugu eje hori baita, eta gero beste ejea moralarena izango zen, ez? Como de, hitz egiten dugu askotan, baina imperatibo bat dagoela, zu argaldua ba, argaldu ahal baduzu, argaldua behar zara. Ui, pixka boli egin jote. Hor. Ondo, ondo. Ondo, ondo. Bai. Orduan hori, osea, como hiru eje horiek ikusten ditugu presente eta eragina, ba hori, ba gorputzen kontrol eta domestikazio como teknika oso oso arriskutsua. Vale. Hori, guztiok jakiteko zeri buruz ari garen. Eta hori pixkat, bueno, subjektuari buruz hitz egiteko gehiago. Nori eragiten dio lodifobiak? Ba, ez justu aurretik lehen aipatu dugu, ez? Eragin berez, claro, osea, mundu guztiari. Ba, dominazio sistema guztiak bezala, nahi dut esan, ez pentsatu zuria zarelako ezarenik arrazismoaren privilegiatu bat edo, osea, nahi dut esan, como zuk ez duzulako zuzenean hori ikusten. Baina nik esango nuke bereziki emakumeei eta bereziki gainera tipa gazteei eragiten dien como kontu bat dela, eta noski lodiei. Osea, lodiei, osea, nahi dut esan, como bereizita, horretan, osea, como lodioi eragiten digu denbora guztian, baina gero badaude beste sujetu batzuk ere lodiak ez izan arren eta hortaz batzutan ez kontsideratu arren gure borrokaren sujetu, ez duela esan nahi ez direnik lodifobiak, da, osea, lodifobia jasotzen duten gorputzak. Eta ba hori, ba ez dago, osea, anorexiak jota dauden, asako tipa dauden kliniketara joatea nahikoa da, osea, ikusteko hori. Eta ez dakit agian imperatibo egia da, baina lodia izan nahi ez izatea lodifobia da. Bai. Orduan, Bai. guztiok daukagula ere. Bai, bereziki gainera, lodia izan nahi izate hori beldur patologiko bat bihurtzen denean zure bizitza osoa erregulatzen duena beste guztiaren gainetik. Noski. Bai, bai, bai. Total. Bale, orduan. Hori, lodia izatea deserosoa da, obviamente, ez? Bueno, nire ustez bai. Eta aipatu dugu lehenago ere, baina bueno, gehiago ez, ikusgarriagoa da espazio batzuetan, non lodia garenok identifikatzen ditugun, baina agian ez diren hain agerikoak, bueno, borroka guztiekin gertatzen den bezala, ez? Gertatzen zaiona ohartzen da eta besteak badaude hor eta ez dira ohartzen. Baina hori, joatea autobusean eta aulkian eskabitzea, egotea asanblada batean hitz egiten super gauza harrigarri mundu aldatzaileei buruz eta zu eskabitzea. Aulki batean edo joan behar izatea erostera mertxana zerbaitena eta ez egotea zure eta, osea, bueno, direla une oro gertatzen diren gauzak eta ez ditugunak gure militantzia esparru askotan kontuan hartzen. Eta hori da pixka bat nor sentitu behar den interpelatuta ere edo nor sentitzen den eta nola egin dezakegun bueno, ba, peña argala, ez? Interpelatuta sentitzeko horrelako egoeretan eta askotan lehen ari nintzen pixukidearekin hitz egiten, askotan egiten duguna edo da guk egotea denbora guztian al pie del cañón esaten, ez, ba, aulki hau gordofoboa da, edo ez, eske ezin dut kamiseta hau jantzi, ze ez da, ez zait, osea, egon behar zarela, bueno, jendea hezten, ez, nolabait. Total. Bai. Bai, eta gainera peña batek hau egiteko gaitasun gehiago du nik baino adibidez. Osea, niri askoz ere errazago egiten zait, ba hori, politikaz hitz egitea eta dominazio sistemetaz, peña zuzenean interpelatzea baino. Eta hau adibidez Gasteizeko peña batekin kontraste handi bat izan da, ez? Como del palo, osea, gogoratzen, porque egia da gauzak gertatzen ari direla. Osea, adibidez boioto paketetan bai izan zen nahiko zaindu zen kontu bat. Bai. De hecho, 200 kamiseta ditugu 3XL soberan. Osea, de tal, eta incluso aulkiena, como kontu guzti horiek, osea, como ikusten gabiltzala. Da, claro, nik ikusten nuen de repente, osea, nire burua como armariatuta bezala Gasteizeko kolegekin tipo de, da aulkiak zer moduz dan, da, ondo, tranquil, ondo. Da Gasteizeko tipo, ez, ondo ni de palo, osea, nolakoak izango dira, como goazen hau ikustera, osea, badela, jode, osea, lan beharrezko bat egiteko. Eta, osea, como peña hon interpelatzea, eske gainera, nahi dut esan, como argalen barruan ere, osea, ez dela bakarrik peña argala osea, interpelatzea argal izate hutsa horregatik, osea, niretzako adibidez, interpelatu behar dugun, como lehenengoko hori bat, osasun sistema da. Noski. Total. Osea, de, ezin dena izan da, ba, bueno, ba, osea, como, igual beranduago hitz egingo dugu baita ere osasunez, orduan, osea, de, baina, ezin dena izan da, limbo horretan gauden bitartean osasun sisteman ez dakitela gaixoak garen, ez garen, da, la besti no sé qué, diskriminazio gigante batzuk bizitzea, ja ez bakarrik gainera, loditasuna gaixotasuna da diskurtso moralistatik, baizik eta, jo, eske, ezin kabituko jardunalditan tipa batek esan zuen, osea, minbizitik operatu ninduten, eta gero ez zegoen batarik nire tamaina, osea, de tal, osea, como hain vulnerable sentitzen zaren momentu hortan ez egotea azpiegitura basikoa. Ba hori, bata, gurpildun aulkia, como kontu guzti horiek ez egotea adaptatuta. Osea, argalak interpelatu behar dugu noski, gure militantziakideak interpelatu behar dugu noski, baina badago peña bat interpelatu behar dena ere, osea, guain askoz ere, eragin gehiago duena gure errealitatea konfiguratzen. Eta eraginkorragoa dela, egotea batak gordentzat, tío. Total, No jodas. bai. Bai, porque eske gainera, osea, eske justo, gero hitz egingo dugula, gaixotasunaz, baina, loditasuna da kulpa nahasten diren hontan, zuk askotan zoaz, prozesu medikotara pentsatzen zure errua dela. Horrek ekartzen duen, como konplexutasunaz, orduan, claro, momentu hortan, gaizki ez sentitzera eraman nahi zaituen edo zer, osea, beharrezkoa da, eta hori, como bata ez kabitzea, eske momentu oso humillante bat da, ez bata ez zaizulako kabitzen, hori irrelevantea da, osea, nahi dut esan. Como inporta duena da, ba hori, horrek ekartzen dizun fantasma guztia, kulpa guztia, osea, como guzti hori. Osea, ezin zarela gaixo egon. Ze ez dute, osea, gaixoa zara, baina ez dute kontemplatu gaixotu zaitezkenik. Bai, porque gainera zure kulpa da, eta claro, osea, bai. Hurrengoan izan argala eta kabituko zaizu, ez? Osea. Total, bai. Vale. Hemen ez zenuen nahi ohar bat sartu edo gero sartuko duzu? Ba, bai, banuen bestea ere ez, como argalekin gertatzen zaizkigun como kontu hauetan, claro, gainera hau oso polita da ikustea, porque 20 urteko gordaktibisten artean, osea, como gehien, como enfatizatzen dena da desira, tal, kontu guzti horiek, eta 50 urtekoen artean, ba hori, ba, osasungintza, lan, osea, como leku ezberdinak daudela. Baina, claro, nik nire militantziakideekin eta ez, como egin genuen, holako, bueno, 10 pauso lodifobo izateari uzteko bat, ez? Da orduan, como egin genuen momentu bat, bale, gure kide feminista argal guzti hauek, como konturatzen zarete inoiz zaretela lideratu pertsona lodi batekin, sekula ez dazuela txortan egiten peña horrekin, sekula ez zaretela nobiatzen como peña horrekin, peña horrekin. ¿Quién será? Nor da peña Bai, hori? hori da. De, tal, eta, claro, nik ulertzen dut kritika hau eta beharrezkoa egiten zait, baina gero hitzaldietan esaten hasi nintzenean, hain humillantea egiten zitzaidan. Osea, tipo de, ba hori, eta bueno, eta liatu gurekin baita, En da plan tipo de Deséame, gracias, Bai, ez. bai. De hecho, mesedez. Bai. Eta gainera ez dela egia, porque mugimendu gordaktibistaren baitan ere como ariketa asko egin dugu. Osea, nik ariketa potente bat egin dut desiraren deskodifikazioarena. Osea, nahi dut esan, como ni beti izan naiz lesbiana, baina tipa guapa gustatzen zitzaizkidan, nahi dut esan, como tipo infantziako crusha Jennifer Aniston zen. Osea, Oso galdera random ona zen hori. Total. Ez, baina, osea, como hor, ez, orduan bai egin dut kurro bat, como nolabait, ba hori, ba, edertzat saldu didaten hori, inbalidatzeko eta itxusitzat saldu didaten hori desiratzeko. Eta, performatibitatearen teoriatik, ez, zerbait asko egiten baduzu, osea, gero bihurtzen zara, osea, zu asko bazabiltz, osea, ba hori, como forzadamente, peña lodia desiratzen eta ala besti, como kontuik egiten, momentu baten natural irtetzen zaizu, natural, espontaneo. Bai. Bai, eta hori, orduan, como, nola interpelatu peña argala, ba, bai, interpelatu nahi dut, baina gero bestalde, osea, pasando peña argalarengatik, goazen lodiak gure artean follatzera. Osea, Ere bai. Bai, ze eske bestela, hori, como mesedez, sillita bat nik kabitzeko, polvito bat zapatuan. Tipo, Bai. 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 Bale, eta, bueno, Desirarena aipatu dugunez, pixka bat, bueno, batez ere feminitatearen alorretik, lodifobia eta loditasuna, bueno, ariko naiz, ba, porque bai. Eta hori, pixka bat, hitz egin nahi nuen, body positive mugimenduari buruz ere bai, askotan, bueno, gero eta gehiago ikusten ditugulako, ez? Ba, modelo lodiak, gauza normatiboak egiten, baina lodiak izaten, bueno, batzuk ez dira lodiak, esango nuke. Ez dago, ez dut neurtuko nor den lodia eta nor ez, baina batzuk ez dira. Eta hori, nolabait, aprobazioa lortzea lodia izan arren, edertasunaren bitartez, ez? Osea, iruditzen zait movida badela, enkajatu nahi izatea nonbaiten edertasuna baliatuz, zure estrategia bakar bezala. Eta iruditzen zait, bueno, nire kasuan behintzat, eta uste dut gure borrokak hortik edaten duela, ez? Osea, dela badakigula ez dela ederra, eta hortik ari garela, nolabait, ez? Ez que, gainera, osea, esan zuzu, ez, como edertasun hori hartuz, baina zer da edertasun hori? Heterosexualitatea da kontsumoa. Punto. Ez que ez du ezer gehiago. Osea, zu body positive mugimenduko tipa lodiak ikusten dituzunean, dena dituzte como melenoi batzuk, como volumen handia dute, baina gerri hipermarkatuak, tal, osea, makillaje oso ondo eginak, osea, azkenean, ba hori heterosexualitatea da kontsumoa, osea, da, nik ulertzen dut hau nolabait marketing estrategia bat, osea, izan dela, da, claro, osea, dualtasun bat dauka, bata da, como peña asko kurro bat, kurroa egiten, ez? Ba hori, ba, gordofobia da kontu guzti horiek, nolabait pixkat relajatzeko neurriak eta tal, baina gero de repente hor enpresa joaten dira, kontu guzti horiek joaten dira, eta orduan, osea, body positive mugimendua hori da, body positive da lasai, emakume lodi kontsumitu dezakezu, eta horrela emakume bat izaten jarraitu, zuia zer esango gorda de mierda morfa bat zure beste kolega bezala, ze zuk erosiko duzu ez dakit zer faja, erosiko duzu ez dakit zer, tal, eta orduan, como utziko dizugu nolabait, heterosexualitatearen da merkatuaren parte izaten. Osea, orduan, claro, hori oso peligrosoa da. Gero, horrek sortzen dituen eraginak. Ez que, osea, ez dakit, como body positive mugimenduak indar gehiago du euskal gorda aktibiste baino. Bastante. Por lo que sea. Claro, Bai. hori da pixka bat, beste ardatz askotan ere dagoen, ez iruditzen zait rollo onarpenaren eta pinkwashingaren eta movida, como kontra gaude pinkwashingarena, baina, osea, en plan, neri pasatzen zaita ez, pixka bat, rechazito, ez dakit, eduki dut garai gehiago sortzen zidan, baina rollo banderita ez dakit zer, tal, esaten duzu, baina gero, bat batean jendeari balio dio. Eta adibidez, nerabeetan pila bat balio du. Bai. Eta ikustea hori bada ez ikustea baino hobea. Bai, eta bai. gauza bera, ba, igual honetara ekarrita, ez? Osea, da pixka bat, iruditzen zaigu hotzegia eta hutsalegia eta rollo onarpen liberala eta mierda bat, baina bestea okerragoa zen. Bai. Orduan zaude hor muga Gero hala ere, horretan. neurtu egin behar da, eh? Zerk eta nork egiten duen, ez esan nahi dut. Oso ondo body positive mugimendua balio baldin badigu gauza batzuetarako, baina nik lodi bezala, espazio batean esan baldin badut lodia naizela, itxusia dela, que todo bien, hor nagoela, eta hori esan baldin badut jende aurrean, da zeo zergatik, osea, helburu bat daukalako eta gainera momentuan hori esan nahi izan dudalako edo hori sentitu dudalako, ze beste egun batean, agian ez dut esango ez dudalako, horrela bizi izango, baina gero neri ez etorri esatera, ez, eske guapa zara. Ze naiz, zuretzat naiz. Ja, Ja, bai, total. Bai. Ez, eske, ba, niri etortzen zait baita ere, osea, como momentu hau de Kim Kardashian, como momentu guzti hauek ez de, osea, ez dakit, baina nire adolescentziako modeloa bai izan da, como tipa hiperargalak, tititxo batzuekin, baina gauza handirik ez, osea, como tipo de, osea, ez, como hiperargaltasun hori zen kanona nolabait. Da, de repente, hoxe, como Kardashian, Cardi B, como tal, como gorputz, osea, hauek ez ekartzen duten nolabaiteko, osea, irekidura bat, body positive mugimendua, feminismoa goraka, osea, como tipo, como caldo de cultivo bat ematen da, de repente ikusteko ipurdi batzuk nire infantzia adolescentzian, jertse batekin tapatuta egongo zirenak, 10 urte, holako shortsekin, como booty dance, osea, como holako, ez, ba, hori baten, claro, interesgarria dela, ez da inolaz ere guk bilatzen dugun hori, obviamente, eta gehi aparte Kardashian da guzti hauek ez dira lodiak, osea, tipa argaloperadak Bueno, dira. eta aparte aberatsak dira, ez dakit zer. Hori da, como ez da guk desiratzen dugun hori, baina egia da, ba, bueno, ba, batzutan borroka batzuen ondorioz gauza batzuk irabazten ditugunean, asimilazioaz atsikabetzen garela gehiago, eta bai, da egia da, joder, osea, asimilazioa problematikoa da, baina asimilazio horrek ekartzen duen normaltasun berria, Agian hobeto dago Aurrekoa baino. Aurrekoa baino, bai. Vale, eta hau esanda, pasatuko gara nahi baduzue berriro osasunaren alorrera eta horrekin amaituko dugu. Ze, a ber, loditasuna gaixotasuna da? Ihes egin behar diogu horri, osea, esan nahi dut. Loditasuna daukan gauza bat da beti daukazula ortzi muga bat, ez? Beti iritsi zaitezke argala izatera beti. Ez dakit, beti izango duzu gainera, ez? Zer argaldua mundu guztiak, Total. Bueno, mundu guztiak ez, baina badaukagu. Orduan hori, gaixotasun bat da? A ber, eske hemen como iritzi ezberdin asko daude. OMSen arabera, ai, ez da, ez nakordan euskera zelan dan. Esan erderaz. Arrisku faktore bat da, ez? Bai, arrisku faktore bat da, bai, OMS, Organización Mundial de la Salud, euskaraz Bai, nakordan zelan zan dan. Osasunaren mundu erakundea. Eskerrik asko. Ome. Ome. E punto. Ome, Omeren arabera ez da. Bale? Gero bestalde, Omerek esaten badu badela bada, ba, bueno, hori diskutituko da. Claro. Baina Omeren arabera ez da gaixotasun bat, da arrisku faktore bat. Arrisku faktore bat izateak inplikatzen duena da, loditasuna bere baitan ez dela gaixotasun bat, baina beste gaixotasun batzuk badituzu, ba, bueno, komplikazioak ekarri ahal dituela. Bai, hori teorikoki. Baina, claro, ni egon nintzen begiratzen como kontu guzti hauek dala askotan ikusi du mugimendu gorda aktivista esaten gu ez gara gaixoak, gu ez gara gaixoak, gu ez gara gaixoak, eta etortzen zait mugimendu kripa ero diske mugimendua, da dela tipo de zer esango lukete horiek como de badirenak gaixoak. Osea, ulertzen dazu, como ze izango da gure borroka guztia desbinkulatzea peña horretaz? Bai. Orduan, como dela tipo de, ez daukat arazo handirik ere gaixo konsideratzea, ez da osea, como egon ginen como pixka buelta batzuk emoten honi eta nik niri gehien como lasaitzen didan erantzuna da, ziurrenik ez da gaixotasun bat, ziurrenik aniztasun korporala da, eta hor, Canguilhemen liburu bat dago normala eta patologikoa, ez da bertan esaten du, hau, anomaliak izan daitezke, giza historia, osea, gorputzaren historiaren parte, eta ez duz ezertan patologiaren parte izan, osea, de, nahi du esan, nik izan ditzaket 6 behatz, eta horregatik ez nago gaixorik, baina anomalia bat da. Ba, orduan, ez, como de debate hori da, ea anomalia bat den, ea zer den, ba, bueno, pixkat como kontu horietan. Orduan, ziurrenik ez da, eta ez bada gaixotasun bat, behar duguna despatologizazioa da, aurretik gaixotzat hartu gaituzten beste kolektibo asko bezala, transak, homosexualak, tal, osea, kontu guzti hauek. Baina gero bestalde, agian bada gaixotasun bat, eta gaixotasun bat bada, behar duguna da ikerketa osasungintza publikoa eta hori hobetzea. Osea, nahi dut esan, ba, gaixotasun bat bada ikertu, eta ez Eta eman porque baja. Bai, eta claro, eta gainera, osea, ze lotura du como ikerketarekin, ez dakit, beti burrada berdina esate dut, egunen baten medikuren batekin hitz egin nahi dut honekin, bale? Baina zaldiak operatzen dituzte. Peña horrek 500 kilo ditu, ez? Ja. Osea, nahi dut esan, ez, eske, osea, de nahi dut esan, como norentzako pentsatu dira ebakuntzak, norentzako pentsatu da material medikoa, norentzako pentsatu da, osea, nola egingo duzun inzisioa. Osea, pila bat ikerketa falta da gure gorputzak ere osatzeko, gure gorputzak ere tratatzeko, da gure gorputzak ere como guzti horrekin egiteko. Orduan, gaixotasun bat bada, ba, ziurrena ez da despatologizazioa behar dugu, baina horrela bada, ba, bale, Ba, ikertu. ikerkuntza, osasuntza publikoa, eta, osea, nahi dut esan da galtzen ari garen pila bat kontu. Bai. Osea, pixka bat da rollo eta gaixo bagara zer, ez? Bai. Osea, como horregatik ja esan nahi du. Bai. Osea Hori da, como desagertu egin behar garela, lur, osea, bai. Claro. Bai, eta nahi dut esan, como horrekin lotuta baita ere, osea, gutxi hitz egiten da gordofobiak sortzen dituen gaixotasun mentaletaz. Claro. Ja. Osea, de nahi dut esan, como zer da osasuna. Ez? Eta gero gainera peña horrekin, eske grazia bat egiten dit, tipo de, dela, ez, eske niri osasuna pila bat kezkatzen hau da, tipo de, ba, inoiz ez zaitu ikusi errausterien kontrako manietan. Eske, osea, nahi dut esan, como zer da osasuna? Osea, ze pentsatzen dute? Osea, entorno hori, ba, hiper, kontaminatu baten, transgenikoa jaten, bestea jaten tala, besti no sé qué, osea, como tipo, osasungintza pribatu batekin, egunen orduete korrikan egiteagatik, salbazio individualaren bila? Osea, como dementziala da. Bai. Bale? Ba, honekin, amaiera honekin. Nola, badaukagun hemen zerbait ez dena dementziala, ba etor dadila. Gurera, Edurne Azkarate. Edurne Azkarateren harrikada. Kaixo, Edurne. Kaixo, aspaldiko. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik zuekin egotearekin. Gu ere bai zurekin. Claro, aspaldikoa. Bueno, ja, eske, ja ahaztuta neukan hemen egiten nuela lan. Ere bai. Ze lan? A ber, ze lan ondo. Eta zuek. Berriro. A ber, azkar noa, zeren gauza askori buruz hitz egin nahi dugu gaur. Ez dut albisterik emango, pentsa, gai potoloak diren hauek. Bueno, hurrengoan igual. Venga, ba, noa. Oso argi daukat nik zuzenean pairatzen ez dudan zapalkuntza bati buruz egin dezakedan aportaziorik onena dela entzutea. Hau da, feminismoko lehenengo maila. Osea, beginner baldin bazarete, apuntatu. Zapalkuntza, borroka, gai, ezaugarri, egoera sozioekonomiko, mimimi batek ez bai zaitu zeharkatzen, egin dezakezun onena da, entzutea. Vale, apuntatu dugu. Eskerrik asko. Check. Apuntatu, faborez. Eskerrik asko. Orduan galdera da, zer egiten dudan nik hemen hitz egiten. Osea, jarri da kolaborazio bat oso zaila. Entzun duzu? Bai, entzun dut dexente, baina nahi dut entzun gehiago. Orduan, beginner edo hasi berri maila hontan gaudelarik, nahiko nuke galdetu lehenengo terminologiari buruzko azpi sekzio txiki bat egin nahiko nuke. Dela, zuek esan ondo gaizki, erdipurdi edo nola hitz egin behar den honi buruz. Adibidez, terminoak. Potola, potolo, potole, ondo? Bai. Ondo. Claro, baina hau da segun nork. Karo, gero ere badut hortik beste galdera Da bat. pertsonaren arabera. Potolita, Bai, baina. potolita. Baina pertsonaren arabera zer, osea, ez dut ulertu. Esan nahi dut, gauza batzuk igual, zuri, potola deitzea ondo, zoaz, eta zure bizilagunari, igual, de repente, eguna fastidiatzen Bai, diozu. rollo lesbiana viejak oso impactatuta bollerarekin. Bai, eske horregatik da prot konplexua terminologiaren erabilera beti eta kasu hauetan gehiago. Bueno, baina ari baldin bazara testu neutro bat idazten, jarri potolo. Vale. Leela. Ita ez. Potolita, ez. Zergatik ez? Potxolo, potxola. Baina hori askotan euskalkiaren araberakoa da, eh? Ja, baina potxolo ere bada zerbait tiernoa bezala, ez? Niretzako da oso infantilizatzailea. Ok. Potxola da Ane Lindanek esaten duen koñoa. Bai. La potxola. Ok. Orduan, bueno. Orduan bai. Vale, lodia, lodi, Bai. ondo. Handia, pelikula bezala. Ez que pertsona handi bat ez da lodia hori izan da. behar. Vale. Mertzi, barkatu. Ez, Zabala. hitz egin dezakezu. Lasa eta zabala pelikula bezala. Politagoa. Eske, gaina, osea, hauxe era como handia eta zabala, bai, baina ez bakarrik, eh? Ez que ni handia Osea, naiz. Ja. Egia da. Da Bai, peña, hori dela da. da peña handia asko ez da lodia. Claro. Bai. Eta zabalak? Baina zabala izan daiteke bizkar zabalekoa. Osea, Ja. pertsona mazau bat zabala da. Oso zabalak dira, ja. Borobila. Ai, gustatzen zait niri Bai, borobila. Bai. Hezurdura handikoa, eta horrelako eufemismoak. De hueso ancho, me encanta. Eufemismoak gaizki, ez? Ba, da gaina dala tipo de... Como ez da zure hezurren Bai, kulpa. hori da. como... Osea, bai. Bueno, ez dakit hezurrei buruz, baina. Ja, Baina neuk ez da izango. Ez dirudi. Osea, ez dirudi nik leku askotan hezurra dauzkadanik. Hezurra baino gauza gehiago. Palpatzean ez da sentitzen hezurra. Sentitzen hezur lodirik. Vale, gizena, ondo. Bai. Vale, osea, potola, gizena, lodia, ondo, beste guztiak errepasatzen. Ez, borobila ere ondo. Borobila ondo. Ta borobila, Aisiari bereziki gustatu zaio. Bai, borobila, bai. Pertsona borobil bat, gainera da, borobila izatea ona da, ez? Como pertsona Ja, borobil bat. osoa. ondo dago. Eta potxola esan dugu euskalkia baldin bada igual, bai. Osea, como ez ditugu euskalki guztiak ezagutzen. Vale eta hau Igual. guztia pertsonaren arabera Osea, ez noski. daitu, ez joan kaletik jendeari gorda deitzen. Baina guapa deitzen ere ez, osea, sin más. Hori da, vale. Zoragarri. Beste galdera bat nik daukadana da, noiz zara potola edo gizena? Osea, kanpotik gizen bezala irakurria zarenean bilakatzen zara potola edo zuk zeuk izendatzen duzu potola zure burua. Uf, eske oso galdera zaila da. Bai, ze guk horrekin arazo asko izan ditugu. Ze, claro, osea, adibidez, askotan jartzen genuen adibide bezala, como ni por lo que sea, gaixotasun baten ondorioz, 3 hiletan, imaginatu argaltzen naizela, tipa normatiboki argal bat kontsideratu arte. Claro, ja naiz lodia, baina naiz lodia. Guzti horrek nire subjektibitate guztia eraiki duenean, como nire, osea, oso zaila egiten da. Baina, claro, gero, zuk lodi diferentzio kriterioa jartzen baduzu, autopertzepzio bat lodi bezala, munduko emakume guztiak dira lodiak. Eta orduan osea, ezin dezakegu hitz egin como, guretzat espezifikoa, ez? Osea, ulertzen duzu, como ni badakit, tipa guztia sentitzen direla lodi, baina tipa guztiak ez dituzte arazorik, ba hori, ba, arropak erosterako orduan, edo autobusean joaterako orduan, edo medikurengana joaterako orduan. Orduan como super zaila da, eta gero kontestuaren arabera ere pila bat aldatzen da. Osea, como kasualitatez, 14 urtereko epoka hortan, diskoko epoka, hortan como Madrileko kolega pija bat egin nuen, Dublinen, da, claro, tipa hori ez zen lodia, baina bere kontestuan, argaltasuna, ez, da klasea, horren beste nahasten ziren, bera lodi, osea, lodi gisa identifikatzen zela, orduan super galdera zaila da. Bai. Bale. Bai, eta gainera oso kontestuaren araberakoa dela, esan nahi dut, gu nerabeak gineneko pelikuletako lodiak argalak ziren. Ja, ze fuertea hori, eh? Hori fuertea da. Argalak ziren, baina erropa Eta oso handiekin. guapak ziren. Ni bezala gaur, ez? Lodia Gaur lodia naiz. Aktorea zara, agian egunen baten lodia izan zaitezke pelikula Ba, batean. igual bai. Loditzen banaiz. Bale. Bale, galdera zaila. Igual hau ere bai izan daiteke hausnarketa gune bat entzuleentzat eta ikusleentzat. Osea, bidali zuen erantzunak edo zuentzat zer den lodia edo noiz kontsideratzen zaren lodia, ez? Kanpo begiratik, zu zeuk edo interesgarria iruditzen zait. Normalean kanpotik ere badatorrela. Baina zu lodia baldin bazara, badakizu ere bai. Bai. Ja, ja. Esan nahi dut, ikusten da. Osea, ez da. Osea, biak dira, baina Ez duzu aukeratzen. Bale, bale. Bale, gero egin dut beste azpi sekzio bat dela argaltxoentzako aholkuak. Ei, Argaltxoak, hori bai. Zeren, claro, pentsatzen Ondo dago, Me encanta argaltxoak. argalita, flaquita. Flaquita oso polita da. Argalitak. Bale, eske kontua da, pentsatzen egon naizela, ea nik ze demontre esan behar nuen gai honi buruz, eta konturatu naiz loditasunaren gaia oso intersekzionala izan daitekela, zeren argalok ere badakigu zer den. Eta hori beste borroka batzuetan ez da hain argia, ez? Askotan, adibidez, ba, arrazializatua ez baldin bazara, galtzen duzu borroka horren ildo nagusia edo detaile guztiak oro har. Baina gai honekin igual, denok pasatu gara zeharka bada ere eta ez badugu pairatzen topera, ba, zerbait badakigu, ez? Noizbait pentsatu duzu bizitza pixka bat errezagoa daukazula lodia ez zarelako, noizbait poztu zara argaldu zarelako, nahiz eta igual garai txar bat pasatu duzulako den, edo pentsatu izan duzu lana bilatzerako garaian, bueno, pues horrek kalterik ez dizula egingo, baduzu lagun potolorik zeinarekin ezin duzun gai batzuei buruz hitz egin, eman dizkizulako seinale guztiak horri buruz ez hitz egiteko, eta gaia aterako bazenio, gainera badakizu gai potolo hori dela, eta esplizitatzea litzatekeela, eta gainera berak ezin duela beste inorekin hitz egin, eta ber nola kudeatzen den hau ere bai lagun arte batean, adibidez, edo badakizu makarroiak ezin direla gauean jan, karbohidratoengatik, eta dakizu ayuno intermitente, eta ananaren dieta, eta movidak, ez dakizu zeba, baina badakizkizu. Inoiz pentsatu duzu zeba argalak liatzen diren argalekin eta lodiak lodiekin. Anerrek esan duen bezala, ba, bueno, argalok badakigu horrek mesede egiten digula, ez? Baina ere badakigu zer den nolabait lodifobia. Orduan, kabitzen ez dena da lodi etiketa ez dugunok ez ikusiarena egiten jarraitzea. Horrek bai ez daukala lekurik, zeren egin behar dugu pixka bat umiltasun ariketa bat, eta erantzukizuna hartu. Beraz, hemen nago prest zuen argaltxoentzako tipak entzuteko. Nola sartzen dugu eskua? Hor, honi nola ahal dugu borrokan zozer aportatu edo ez, edo zein da gure tokia zuen ikuspegitik? A ber. Tzun, tzun. Barkatu, eh? Osea, Ez, egin apunteak, venga, ba. Ah, oraingoz, Mijoren apunteak, argalak flechita, flechita. Nik, Argalak kanpora. Ez, osea, zuk esan duzuna, hitz egingo dut zuki apuntatu bitartean. Hori, zuk esan duzuna, hasiera batean entzutea. Ze, bueno, guztiok dakigu, guztiok zeharkatzen gaitu, baina, bueno, guztiok ez gara lodiak, eta guztiok ez dugu hitz egin lodi batekin loditasunari buruz. Ja. Ze, zuk badakizu zure laguna lodia dela. Porque ikusten duzu zure laguna. Berak ere badaki, Berak ere badaki, gizarte mundu guztiak guztiak badaki. badaki, autobusean bere ondoan ez da inor eseriko, ez delako kabituko, mundu guztia dakigu. Baina askotan ez dugu hitz egin pertsona lodi horrekin, eta jende pertsona lodi askok ere Bizi dute hori, bueno, ni gazteagoa nintzenean ere bizi izan nuelako, isiltasun batean. Mundu guztiak daki lodia zarela, medikuarengana zoazenean medikuak esango dizu, nahiz eta zu joan, belauneko mina daukazulako emango dizu papel bat dieta batekin. Osea, eta ja de paso egingo dizkizu analisi batzuk ikusteko aber nola zauden. Orduan, baina hori dana eramaten duzu isilean, eta orduan zure inguruan gordak baldin badaude, eta agian ez daude politizatuta, eta agian ez dute nahi ere ez, baina ari dira bizitzen hori beraien egunerokotasuneko normalitate batean. Ja. Batez ere, bueno, nik irudikatzen ditut asko nerabeak hor. Eta nolabait baimena eskatuz edo kentzeko tirita hori saiatzea gai hori normalizatzen edo horri buruz ere hitz egiten, osea. Eske oso zaila da, da gainera lehengo izendapenaren kontuarekin ez lotuta dago, como aipatu dugun momentu hori de lodi deitzen diozunean pertsona bati, pertsona horrek prest egon behar du hortaz hitz egin ahal izateko. Claro. Ze, osea, niri oso violento egin izan zait hau, ba, claro, zuk gauzak naturalizatzen dituzunean, ya está, oso lasai zaude, da orduan de repente Ondarrun kuadrillarekin, como hitz egiten egotea de, ba, bai, tal, porque, osea, da de repente ikustea kuadrillako beste tipa lodia horrela. Ja. Claro, esaten, zergatik deitu behar dit neri berak lodi? Ja, eta da hori ez, ea zuretzat ja ezaugarri bat den edo oraindik insulto bat den. Bai, como limite hortan mugitzen dena, da horregatik ez da hain erraza mundu guztiarekin hitz egitea. De gaiaren inguruan. Ze zaila, ze zaila. Ez que nahi dut jakin non gauden gu, besteok. Bai, En la nik movida. txorradita batzuk apuntatu ditut, ez Bota, dudala bota, bota. uste como erroa diren, porque hori como osasungintza, como, kontu guzti horietan, ez, como fokua jarrita. Baina adibidez, bai, gauza ezberdinak. Adibidez, janariaren kontrol logika edo janariaren neurketa logika hau, ez? Ebitatzea nolabait, hau da, mendira joan gara. Eta gero gabiltz, jo que se, pote bat hartzen eta ez dakit zer jaten, tortilla jaten, lo que sea, tal. Merezi dugu, eh? Ja. Osea, como, Ja. nahi dut esan, como sacrificio recompensa logika horiek, ez? Osea, de, como que merezi dugu? Osea, da nire etxean banago, da kirolik ez badut egiten, ez du merezi jatea. Osea, Ja. como horrelako leku horiek, ez? Edo, ba hori, edo behintzat ez egitea publikoki. Osea, ulertzen dazu, como de gauza bat da, bakoitza ditugun paranoia janariarekin, dena dugula harreman, ez oso sanoa normalean. Baina, egotea zure kolegik tipo de, buah, jan dugun guztia eta gero nik benetan ezin, osea, como tal, da tipo, ama ixi. Ja. Osea, como... Gero ez konpentsatu edo gabon osteko. Bai. Ba, orain brokolia. Hori da, como kontu guzti horiek, osea, como... Pentsatu nahi baduzu, baina isildu. Bai, Entzun bai, eta isildu da askotan ere bai, eh? Bai. Ze ona, entzun eta isildu. Eta gero etortzen zait como leku bereziki zail bat amatasunean. A ber, nik 26 urte ditut, oso lagun ama gutxi ditut, da boierekin mugitzen naiz normalean, orduan gutxiago, Bai. baina ez como bereziki, ez, ba 10 galak kontuz aurren, osea, aurrekiko, osea, de, eta me encanta, osea, 10 galak eta aita ez da aipatzea, baina eske nik badakit gizon horiek ez dutela ezer egingo. Osea, orduan, como nahi dut esan, como obviedade bat da, orduan ja direktamente jotzen du lan egingo duen horri. Osea, haur hori zaintzarengan, ba, como logika horiek ez aplikatzea. Da gero, hau, osea, como hori ez dira niretzat como garrantzitsuenak, baina aukeran ekidin lurrean esertzea, edo silla, osea, tabernako taburetillo horiek, osea, como ahal bada. Nahi dut esan, ez da lodi bat hilko, parkean lurrean erabakitzea, osea, jartzea erabaki duzuelako, baina bueno. Gero be bai etortzen zaizkit, ez, ba, hori, como, edertasunaren ideia berrikusi, porque, claro, nire kolega feministak dira. Osea, inork ez dit esango loditasuna itxusia dela. Baina de repente ikusten duzu nori deitzen dioten guapa, denbora guztian, da orduan nahi dut esan patroitxo bat dago, eta ez dira begi marroiak. Osea, de, es que... Gero, ez dugu hitz egin, barkatu, eh? Bota, bota. Batez ere, orain etorri esan duzunarekin etorri zaidalako, nola, jotzen dugun umorea osea, barre egiten diogu jende lodiari, ez? Eta pertsona lodi bat ezin bada eseri banketa batean barregarria da. Eta, osea, denbora guztian, dago ere hori mahai gainean, osea, nik egiten dut, nik barre egiten dut, jaja, eta egiten didate barre nire lagunek, baina nork eta nondik egiten dizun barre ere. Eta inkluso izan daiteke lodien beste espektatiba bat izatea barre eginaraztea. Nola, ez, batzuetan da, ezin naiz sozializatu edertasunetik, ba orduan izan behar naiz graciosa. Claro. Bai, noski. Espero da hori, Hori da graciosa garen, hijo de caña. Bai, total. Garatu duzu, ez, azkenean hori. Bai, complaciente esateko patroi bat, como zuri uzten dizuen huekitoetan. Bai. Ja. Txo mitiko Nanette, hori monologu. Ostra. Monologo zahar bat da, homofobiaz hitz egiten du, ezta? Baina Bai, como da, como baina humorezko ja da dena. Bai, hori da. Como bada, humorezko monologo bat eta bukatzen esaten du, bueno, eta ni beti umorea izan dut gauza hauen inguruan, baina honek ez du grazia putarik, eta, osea, como tun, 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 tun. No, ze monologo da? Nanet. Nanetero. Osea, Plataforma batean dago orain ez duguna esango. Bai. Vale. Bilatu. Hori da. Vale, pues amaieratxo bat ematearren. Samantha Hudson eta Maria Barrierek Sabora Queer podcastean esan zuten bezala, gizartearatzeaz hitz egiten dutenean, zergatik beti asumitzen da disidentzian ertzean normatik kanpo gaudenok aldatu behar dugula gure jokaera zure moldean sartzeko. Zuk errepresentatzen duzunarekiko nire ezinegona ulertu beharrean eta zu aldatu beharrean, ez? Lehen aipatu zuen foko aldaketa hori. Zergatik gizarte hegemonikoarengatik izorratuen daudenak aldatu behar dira arauen estandarretan enkajatzeko. Ez dira konturatzen hori ezinezkoa dela? Pues bai, ez gaitezen naibak izan, noski bai konturatzen direla estrategikoa da. Horrela lortzen delako hegemonia eta privilegioak mantentzea. Ezer ez da aldatzen, alegia. Integrazioaren diskurtsoa da tranposoa infinito. Osea, integrazioaren aurka ja zuzenean. Tranposoa da eta tranpista da. Gizarte liberala horrelakoa da. Askatasuna duzu lan asko eginaz, ez zaigula gainean lan egitea gustatzen. Para nada. Okzidenteko gizon heldu argal desiragarri txuri aberats zisetero bilakatzeko. Lan asko egiten baduzu, lortuko duzu hau, eta izango zara gure ekipokoa. Badakite hori ez dela gertatuko eta badakite gehiengoa bestelakoa dela, eta hala ere ausartzen dira besteak bezala kategorizatzen, bestetasunera baztertzen. Oraindik ez dira konturatu beste deitzen duten ezleku hori geroz eta handiagoa, pelikula bezala, eta zabalagoa, pelikula bezala, dela. Hori da kontua, ez? Hori da mendeku poetikoa, geroz eta leku gehiago okupatzea. Ze polita. Ze polita, Edurne, eskerrik asko. Diskursitos. Eskerrik asko. Eta orain guzti honekin borobiltzeko ekarri dizuegu opari bat dela mijo heterosexual izatera jolasten, txikitan. Ikusten dugu mijo txiki bat, besoak zabalik, baleteko traje batekin. Eta, bueno, aurpegian nabaritzen zaio sustoa. Gauzak nabaritzen zaizkio aurpegian. Baina aurpegi oso antzekoa. Bai. Bai. Zerbaitek ez du enkajatzen. Eta ez da gorputza, eh? Ja, harritu da zerbaitekin, igual da izan da ispilu bat, eta esan zu, ui, ni hola. Ez que, de hecho, gainera, osea, oso graziosoa zen, porque hau da, Ondarruko polikiroldegian, da egiten duzu baleta, bitartean ikusten duzu kristalean peña karate eta judo egiten. Eta orduan ematen dizu horrelako kortozirkuito bat. Baleta egiten zenuen. Bai, osea, Nola bukatu zenuen baleta egiten? Ba, ez nuen bukatu, hasi eta utzi, osea, como, bai, osea, nahi dut esan. Como 5 urte dituzu, ba hori, balua duzu, eta orduan esaten dute, venga, ba, baletera. Eta hori da, negoen kristonen enbidiarekin, sabes? Osea, como peña judo egiten, bim, pam, pam, abesti, da gu hor hankak igotzen hasi. Osea, Ba, ni nintzen zu, baina judon. Judo egin nuen baita ere, bai. Polita. Bai. Bakizu nik gero judo apuntan itxan. Ai, ni baletera ez. Eta nintzen ez da joaten, eta zen tipo de, no, ez ara ez emakume ez gizona, tia, eres un gordo. Eres un gordo. Osea, Bazenekien. bai, total, bai, bai. Bueno, ba, Bai, ondorio eta nire honekin, aurpegiak hori dio. amaituko dugu gaurko saioa, azken bigarren saio hau aurrekoak eta hurrengoa, argia.eusen, eta gainontzeko lekuetan, baina argia.eusen ikusi. Eta eskerrik asko Edurne egindako lanagatik, eskerrik asko Mijo gugana etortzeagatik, plazer handia izan da. Zuei. Bai. Plazer lodia izan da. Plazer borobila. Hori da, hori da. Eta egongo Eta gara. muxu, muxu, agur, hurrengora arte.